udapa patata ekoizten, ontziratzen eta merkaturatzen duen bigarren mailako kooperatiba bat da. Gure bezero nagusienak banaketa handiko kateak dira. Ba, Eroski, Mercadona, El Corte Inglesen, baina egia da gure patataren zati bat ere oreka kanalera bideratzen dugula, hau da taberna eta jatetxeetara, eta bestalde ere beste patatekin, beste produktu edo errezetak egiten dituzten industriatara ere bideratzen dugula patataren kopuru bat. Gu bezala patatak ontziratzen dituen enpresa Espainia mailan potentenak 10-15 inguru izango dira. Departamentu edo sail desberdin asko ditugu eta sail bakoitzerako behar ditugun eskakizunak desberdinak dira. Vale? Adibidez, gaur egun pertsona gehien lan egiten duen saila ontziratze saila izango litzateke eta bertan ontziratze makinak zelan funtzionatzen duten edo eskorga gidatzea jakitea ezinbestekoa litzateke. Vale? Baina gero, ere guretzat oso garrantzitsua den beste departamentu bat da, kalitate departamentua litzateke. Vale? Eta departamentu horretan, kimikariak edo elikagaien zientzia eta teknologia ikasten duten pertsonak ere behar ditugu. Edo, bueno, bertan lan egiten dute. Guretzat ere beste berebizikoa den beste departamentu bat izango litzateke berrikuntza departamentua. Departamentu horretan topatu dezakezu biologoak, ekonomia zirkularrean adituak diren pertsonak edota nekazaritza ingeniariak direna. Profil desberdin asko behar ditugu eta gero noski egunerokotasunean mantentze lanak egiten dituen pertsona behar ditugu, administrazio lanak egiten dituenak, komertzialak edota marketing eta komunikazio arloan ere adituak diren pertsonak ere baditugu gure lantaldean. Fase batzuk bai direla kanpoko enpresa baten bidez egiten ditugunak, baina gero azkenean bigarren fase hori edo faserik garrantzitsuena hemen enpresa barruan egiten da. Guk udapan betidanik izan dugu generoen arteko desberdintasun hori ez da nabarmena izan, beti oso parekatua izan da. Gaur egun adibidez, 80-100 pertsona inguru osatzen dugu udapako lantaldea, eta horietatik 40-50 gizonezkoa da, eta 49 emakumezkoa da. Gutxi gora bera oso parekatua dago dena. Tipo bat etorri zen esanez berak bakarrik astelenetik ostiral eguerdira arte lan egin nahi zuela, hau da, ostiral arratsaldetan lanik egin ez nahi zuela esanez. Orduan guk hemen sentitzen dugu, baina holako ordutegirik ezin dugu egin zen.